Gaiak oso delikatuak dira. Uste, orduan, oso delikatuak dira jende asko afektatzen. Esate parima ez dago zergatik damutu, nik ez nahiz inor, esateko ez dela damutu behar. Zer egin nahi duenik. Orduan, oso puntu zubilean zerbait, zer ez dutikean. Eta erabiltzen den terminologia euskaldunak erantzule dira, responsable dira Euskal Herrian gertatu den boxarena. Badaude gutxienez 3 hitz aleman diferente konzeptu hori adierazteko Jaspersek erabili dituenak. Eta hemen, hain zuzen, hori kendu egiten diote Jaspersek. Eta esan arazten diote, inoiz esan ez dituen gauza. Uste horregatik esaten zuela terminologiaren zehaztasuna eta bai, nahiko xeekin erakurtzen da Jaspersen, analizatzen da. Erguari buruz, berak 4 sentido diferente ateratzen dizkio. 6 sentidotan hitz egin diteke ergu kolektibo bat dira. Zentzu metafizikoa bakarrik hitz egin diteke, ez etikoa, ez politikoa, eta ez kriminale. Ezin hitz egin diteke. Baina hori, kentzen diote eta errudun kolektiboa